Parejua, nire atzatikan, talde txiki bat. Taldean atzatikan, tropela. Tania bentxe, tete delako. Tira, nire aurretikan badijoa beste norbait. Alaiz dijoa, beti juten da, lasterk eta guztitan, han aurre aurrian. Dena kontrolatzen. Horantxe harrapatuko dugu, harrapatu ingo dugu, eta erantzunak jakin eba zuen, hortxe gelditu. Hortxe jakin godu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Laitz, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ondo? Ondo. Zu beti tete lakur, zor beti puntxa-puntxan lasterketa guztitan, ez da? Ba, bai, normalien bai, bueno, batzutan aburrian, da beste batzutan batzien be bai. Tartian, atzian, da alde guztitan egon behartzeat, ez da? Hori da. Ez que zuzea, zuzendari eta epaile, ez da? Bai. Lasterketetan. Bila bat egitituzue, o batzutan zuzendari eta batzutan epaile? Batzutan epaile, da beste batzutan zuzendari. Vale, oza, bila batea ez, normalen ez. Zuzendari bakarrik itxulea goman, del golturrekue. Ah, ados. Bueno, ze, urte oparu izan da, ez da? Horri bilitze alde batetik bestea, ez da? Bai, bai, bai. Osatzen? Total. Eta trampasko italdu jendiak horri bilibartzea, horre... Bueno, bai, eh? Bai. Aldituen danak ite aldituen. Ba, por supuesto. Me katsi la mar. Bueno, ba, adibili, adibili. Bueno, so, kosina zemuz moldatzea. Uf. Txarto. Txarto? Txarto. Este sinisten. Bai, bai, bai. Ez jate guztetan. Baina, bueno, bueno. Baina ingot, eh? Ingo zu. Aldotena ingot. Batzuk jazuritu taolako egiteko, bai, bai, eta? Bai. Bueno, elkarrekin ningo de bollaskua, txakolinakin, eta piperrak eta patatak laungarri bezala, taldi berian, ba, lasterketetan, zertan ibiltzen dian, ikasi. Bueno, lagunak, eta Laitz, garatuko izuet, nundik nue biliko gean, ba, oilasko hau txakoli eraran iteko garaian. Ingo deuna da, oilaskoa zatitu, bertan markatu, gatza eta piperrakin, ingo deuna da atea, eozein gixokin iten deun bezala, eta gero bertan goxatuko deu, tipulina, baratzurila, eta hoi ondo-ondo goxiatuta daunean, sartuko deu, oilaskoa berriro bertara, o limoian birrindura botako jau, txakolina botako deu, eta txakolina murrizten danean, salda bota eta gixatzen utziko deu. Bale? Eta izangoa gorko platera oinarria. Ja. Gero, laungarri bezala jarriko ditugu piper batzuk, ingo dituguna da batzuak oliotan ondo gorritu, piperra berta bota, goxatu ondo-ondo, eta botako jau gatza pixkat, eta azukre pixka behar badu ere bai. Eta horrekin, ba, beste gabe, goxatzen jungo gea, Io, pil-pil pixka tateatzen joan, eta hori laungarri jarriko joan onduan. Eta patatak ingo ditugu egosi, uretan, eta egosi eta donean bigun-bigunak, ingo dituguna da zanpatu, hola, azal eta guzti, eta gero, sartaitik pasa, prejitu txiki bat eman, eta baita ere laungarri jarri. Ados? Ados. Bueno, nik gungo nahi zoiaskoa txikitzen. Eta zu lagunduko jaso, batzu jakin. Nik usten dut honeako lau bat aleberko itutela eta honeako gainuntzekoak. Orduan buru guzti jaingo dugu. Bale. Bale? Perfecto. Venga, tau gorde ingoet. Hau mitxutukoet, eta zandakoa. Nik oilasko hartukoet, eta txikitzen hasiko nahi. Bueno, kontatu. Epaile eta zuzendari. Zuzendari lanak inaziko gara. Zuzendari batek txirrundularitzen ze egin behar dazka. Jo, bale, lehenko eta behin, bueno, nik iten dutena da, ba, bueno, ba, apurtxo bat, rekorriduek, nundi doien, udaletxiekin, aber nun azten gaien, nun amaitzen duen. Osa, karrera, zemenio, desente lehen uo, ja bai, lan asko dao, ez da? Lan asko dao, bai, bai. Eta gero, ba, bueno, ba, bebai, ba, bueno, eski azkenien hainbeste gauza die, ba, igual... Pixkanaka, ziko, ja, bai, ez zuzen ari lan esan dezun bezala. Den da bezi, lehiak eta prestatu, ez da? Lehenengo hori. Eta nundikan, zen bide mosketa ongo dian, nundikan aziko dan, da hori dan akudeatu bai, behar, ez da? Bai, ze, karo, ertzainekin inbiozu berba, diputazinoaz, nundi paseten zaien, kaminu ondo badau, eski azkenien die mordoba gauza. Claro, claro. Eta hoi dana, bakarrik ez dezuingo, ez dakit talde lan badao, ozen ez... Talde badeku, bai, kriston talde bau, bai, bakotxadeku, ba, gure lana.
Bikain, bikain. Zein da zuria, zein izatea horra dibio, zein izatea, ez tainak initzein, o... Ez, horrek Javik eta Julian egiten dabe, ez nik, ez nik. Ni, bueno, ba, epaiek azdeko tarremana, ekipu epe nortzu datosan, be, karo, guztetia eta jakikien nortzu datosan, ze korredor, zein ez, horre gauzape guztetia kataz jakikien, eta, bueno, ba, hor, be, beste neska bidauz, eta horre ba, lagundu, bueno, lagundu ero, eurek esate hostie, ba, dator rau, dator bestie, da, bueno, ba, holan, ba, supe, ba, dakixu... Nortzu datosan. Kudeatu berdezu ere bai, etortzen dian talde horiek nun gelditu, nun hasi, nun bai, nun gatu berdean boxes horiek esaten dian lekuak eta... Nun lo iten duen da bana, bai, bukipin ibitzau, bai. Bai, eh? Nun lo iten daben, egun bat harina betorten die, eta gero, ba, por ejemplo, Donostiko etapa izeten da azkena, eta horra maitzen bada ratzaldien, bakaro, ba, horko hotela be gukipin ibitzau, gabeko okay. Hotela, da gero domekan joeten dieia etxerutz. Vale. Baina kreston lana, eh? Kreston lana izatea horretu, kreston lana. Eta, adibidez, gero, ja, lasterketa azten danian, zeiteu zuzendari batek. Ba, horrek arrezun, bade, hori, hori zuzendariak emate aldu irtera. Bai, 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 nik emoten dut irtera, eta, ba, hori, ba, gero karreran joen, ba, eskapadaren bat badau, ba, sartu itenaz, eskapadatzen, egote ema da denpori, eh? Ba, igual eskapadie dau, ba, lau korredor, imaginau, bai, lau neska, bai. Eta, ba, ba, egote ema da minutu bat eta piku, bai sartzen azatzen, ostantzien ez, hor vale, estorba vale. Huiten dozu, da estorbetako, bai, ez dozu. Eta, adibidez, bestela hor aurrian zuazte, aurre-aurrian, normalian? Bai, zuzendari moduen, bai. Vale. Bai. Eta, gio, zuzendarian lanak zer dia, hor ja, junbertziak kudeatzen, aber, errepide ondo itxi duen, aurretik handan egin joan txugunda hon. Bai, hori bebai, baina normalien dekot, seguridadeko pertsona bat, ja, hori aurretik duna. Aurretik joeten dala, da berak esaten dau, ba, igual, kamio bat, imagina, ba, purtu indala, ba, bai. La carretera ez dakizer, ba, dau... X kilometrotan ez dakizein, da, oh, kamiona ba, gelduita. Geldituke, ba, hori. Normalien ez da pasetan, pff, raru izeten da, baina, bueno, pasau alda. Vale. Ondo, eta, bueno, adibidez, geho, segello kontrolatu behar dezu. Ba, gero hori metara etorten diezen nien, ba, bueno, ba, ba hor ja, itendotena, ba, podiunera joetenaz, eta, ba, bueno, podiunen, ba, egotenaz hor, ba, bueno, ba, norri goten dan, ez, ba, bueno, puntue badauzen, neskak dekue, gero... puntuazio bat uziko puntuazio bat eta deku ez maiot bi sub-23 eta elite. Vale. Eta karo, hori be normalien juezak egiten dabe, karrera vale. Datoz juez batzuk eta eurek egiten dabe, hori. Baina karo, ni juezan hasen be bai, ba gustetea ta. Juezai kontrolatzen bai. Bai. Hori kontroletia apur bat, baina bueno. Hori, no, hori, no. Da gero ba hori eta gero goxatu ta bai, topera. Topera, ondo. Eta adibidez, horrek harri esun bandera txua, zera, asiera mateko bakarrikan? Asiera. Eta adibidez, nik akikoa kotxe karreretan, istripu bate onda, zeo sekertatzeare, bai atea da bandera, bai. Danak lasaitzeko, danak ez dakiz egiteko? Bai, normalien bai. Bai, horra bai. Karate oso bandera gorriz eta hor ba, esaten dau prekauzion, ero, ba, bueno, ezin zala jarraitu, ero, bueno. Bai, ezin dozu behar da, o... pasau. Tokatu zaizue adibidez zerbait istripuen bat, o zuaitzen bat erori momentuan da beste bideo bat hartu behar izan dezuela, o... Ez, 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 egonga tranqui. Ondo da. Bueno, eta epaile danetan. Epaile dana ja pixka zorrotzago jarri behartzea, o nola da dihoa historia? Bai. Epaile lanak die zorrotza hauek, bai. Baina zorrotza batzutan, eh? Bai, eh? Eko pesak, bueno, ni... ez nazi biltzen kanpuen. Bakarrik iten dut hemen Euskal Herrizen kadetiek, juvenilek, eta aficionau, ez dut iten gehiago. Ze ez teko denporaik. Ja, dana ezin itxin. Dana ezin da. Asi que... Eta adibidez, epaile batek, emateunez, ez dakit, futbol partidu batean beti oteia diskutitzen da, beti emateun norbait egon behar duela hor, bai txilibituak inda, baina adibidez, txirrindularitzak lasterketa batean, normalen aurre ajutea dana, eta hor, ez da, bueno, momentuan zuzendu biharrez, gero jartzen dia izunak igual, ez da? Bez, normalien bai, normalien jartzen duzu zi, bas, igual imaginau, arrapeten mozu bat, ebatute kotxiei, ez? Bai, hori da, uran bilan ingo, eta kotxe egin. Ebatu iten duzu, da hor zoi, ez? Arrapeten moz, ba, bueno, normalien lehenkokuen abisau iten dutazu, eta bigarrena arrapete motazo, esate otazo kalera. Horrena tarjeta amarilla. Bai. Eta geho ya, gorrit ya. Gorritxe. Eta eliminatu iten da, o puntu... Kalera. Kalera, eh? Kalera. Ha. Oin uzizek atara dau,
hor proba batzu dau iziten futbolie moduen, txartela, gorrisek, horisek, baina ondinoko dau hor, baina ez da hor... Martxan dau, baina ez da hor... Baina ez da hor, ez da hemen, ez da jarri, guandikan. Donostiko klasikan inzabien proba, eta Vuelta a Espainian pentsetu be bai, baina... Guandikan ez da jarri. Ez da jarri, ez. Eta zein dia, bueno, esan desun hori, tipikoena uste dala, ez da kotxia helduta, zeo zentzun da, pixka deskantzatu. Ze triki baina gaio egiten ditu txirrindulariak, zertan ibili bertatea di? Jo, ba, abituaiamientuek, por ejemplo. Zergertatzea abituaiamientuetan? Abituaiamientuek, ba, ezik, zuk ezin dozu abituaia, lehenengo 30 kilometruetan eta 20 azkenetan. Vale, ezin dozu... Zaurrengo 30 eta azkenengo 20, horiek dia... Zagrau. Zagratuak, ezin vale. Ezin dozu. Hombre, a ber, klimatologia adversa badao, 40 gradu badao... Ja, eta igual ura eman behar bazaia, ba, bai, bai, bai. Baina ostantzienez. Ostantzienez, eta jendiak iten ditu trekin mainak bai? Alba da bez, bai. Bai, eh? Hombre. Baina, abita baina mentuak ez aldia jarrita egoten, ja, errepidian da. Bai, afizionau profesionaletan, bai, baina ja. Kadetie juvenietan eta, ja, ba, bueno, izeten da un poco... Bai. Beste, aldan neurrin, aldan eta, neurri eta hori nola iten dira bitaia bentuak? Kotxeta juten da jendea, kotxe kurratzen dira, o bai. Jende... Normalien, ez, ba, korredora kure bio badau, ba, peloto atzien doie presidente del jurado tekniko, bai. Eta gero doiez ekipo danak, ez? Vale. Ba, korredora kaltzeten dau eskue, eta esateo zu radio vuelta deku, da radio vuelta da ekipo danak dauz radio vueltakin entxufaute, ez? Bai. Eta hor presidente del jurado teknikon joeten dan arbitrue, esaten dau, ba, imaginau, Movistarra kola de pelotón. Bai. Eta etorten da direktora, a ber, sepaseteiak hor, izen alda pintxasue, ure, asistentzia, vale. Korredoren asistentzia. Eta horrez dago elkregarioak jesten dian aguran bila eta idotzen duen agora eta bera? Profesionaletan bai. Vale, baina kadetietan eta juveniletan ez, bakotxak iten dau. Bakotxak iten dau bere lan. Bai. Vale. Eta hor orduan segertatzea, zertan egon bertxatea di, batutan... Nahi baino lehenu egiten due, kilometro baino lehenu, edo, eta egiten dauden bitartian, zer ezin da ina, dibes. Edo zer gauza alda jan, edo zer gauza alda edan, edo zer gauza hori bai. Kristalesko poti espadekozu, arazo bari. Vale, kristaleskoa debekatuta dago. Debekatuta dago, total. Vale. Hori bai, errepidea erorita arazo mateo kitzen bada, ez da? Bai, eta gero ezin da bota ezebez errepidera. Garrantzitsua, eta beti ikusten dira botoiak eta beste, eta ez da? Bueno, bai, ba horre danak ezin doz horrepe zantzinu edeko. Vale, botate mozu zantzinu, vale. Botellin bat, ero papel bat, deko zu zantzinu bat. Ola. Gudeku, zelan, deitzen da un kuadro de sanciones, bai. Eta horre, hor markete osku, ze zantzinu sartu bida. Eta asko daude, zantzio asko daude? Bai, baina, bueno, aplikau, Aplikau, etxeatea inzorrotzak, oze? Bai, baina jo, ezke kadete batei ulertze oztazu, ez da? Bota berdio zuen borronka pixka, teakutzi, eta aurrenguan bauetu iteko, ez da? Hori da, nire helburu izeten da, erakutzi, eta gero, ba, bueno, ba, segidu. Claro. Eta, adibidez, oidana kontrolatzeko, bakarri zaude? Ez. Zemate paile zaude? Lau juetenga kotxien, lau, kotxian. Eta bat motorrien. Baina, kotxe berdinean, Laura? Ez, ah. Kotxe bat. Bakotxa bere ginkizunakin, da batzuk atzian, bestia gaurrian, bestia tropela tigertu. Bai, vale. Lehenengo jueten da kronosa, kronometradora, bai. Lehenengoko kotxien, gero adjunto bat, aurrekoe, gero pelotoien jueten da presidente del jurado tekniko, adjunto bi, kotxien erdixen, eta motorra... Eta motola biardan lekuan momentuan? Hori, momentuen. Vale. Eta zuri nuntokatzez eixo dutia. Normalen jaba kasu esuen lekua edo aldatzen jute zate? Aldatzen jueten ga, bai. Aldatzen jute zate. Bai. Eta nun guztatzez eixo gehiago? Jo, baniri lehen motorrien. Baina on ja ezio. Zeratik gana. Bara, kriston arazuedekuaz, nik aderako arazuedekuaz eta motorrien ezin azuen. Ez ez, boia, ja nekatuta bukatzez zua eta motorra galdian, ez da? Eta ezio, eta inbeste ordu, ba ez. Ez que guai aizatea hor motorran ibiltzen dianak eta kamarakin, da bestia, eta aurrea, eta atzea, eta... Bai, horri zeten da... Gauza gehiotaz konturatuko zea, segurazki, igual motorrian, bai, eta ezberdinak... Errexo ikustezu igual, claro, no? Claro. Eta kotxian zertan nola enteratzen zate? Aizate lehiotin burua atea eta edo... Ez, erueten du emisora bat. Emisora bat, azuen artian zuazte... Bai, konektaute momenturo. Komunikauta zuazte. Bai, eta oin, ba, mobilakin, ba, hori... Erreza hue, baina lehen, ni hasi nintzen, nien oindala 28 urte, ba ez haue mobilik. Eta orduan zekitezen duten, zera jarri, guakitankila, oze. Bai, guakitalki zerueten du, normalien. Eta epaile gisa, era guztietako lasterketetan ibiltzea? Bai, normalien bai. Lasterketa haunditan, edo klasiketan, edo... A ber, ikenduaz,
euskal, bueno, normalien ni euskal herrizen. Eta egiten dut normalien afizionau ekarte. Vale. Kadetiek, juniorrak eta afizionau. Ez dut iken profesionala, ba ez du azike. Baina azke denpora asko da, ordu asko, daiadeko titxuli, goman itxulia, ez dakizu denpora asko erute ostela. Bai, ia dakazu, ia urte guztiko fetxak arrapatuta da, eta ez dakazu behio zartzeko mugan hortikan. Ez. Bueno, edentxe, oso ondo aiga, eh? Oli askua zartitu deu, eta azaletik anprekitu deu, guain beste aldetik anbeste pixkaten mango jau, eta gero ateako deu, balazkikin azteko bertan. Eta emere batzu jagian azuritu duzu. Danak. Ezin, hobe, danak. Erdilak piperrantzako eta beste erdilak oneako. Eta ingo deuna da bitartian, reportai bat ikuste ajun, ados? Ados. Txakoli galantia jungo geha, eta nola ez, beharako txigue, bere txakolinak, bode bat, eta baitare usta. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba, ongi etorriak berez galanta upategira, ni Biñar Granados naiz, eta erakutsiko dizkizuet bertoko bai mazti zein upategia. Berez galanta upategian gaude, maztitan murgilduta, upategi hau martxan jarri zuten 2011an, landaketa eginez, urrutiko etxe familia, galdakoko familiak. Terreno hauek erosteko aukera izan zuten, eta beti izan dute txakolina ekoizteko zirrara hori, orduan 2011 urtean, landatu zituzten Ondarra Bizuri eta Ondarra Bizuri zerratia mahatze landareak Arteta auzoan Usansolon. 250 metroko altueran gaude, Usansolo gainean, eta gaur egun 12 hektarea mahazte ditugu, bi arlotan separatuta batzuk. 2011 landatu zirenak eta beste batzuk, ampliazio bat, erdia gutxi gora bera, espero duguna datorren urtean ja produkzioan sartzeko izango dena. Gehien bat, 80-90 Ondarra Bizuri barietatea da, eta gero beste 110 baten, Ondarra Bizuri zerratia, Ondarra Bibeltza, Rieslinga eta Izkiriotoa. Eta mendik daukaguna da, kristalako ikuspegia. Bai, Artxanda edo Bilboko auzoren bat ikus genezake, Lemoa, Oiz mendia, Bizkargi mendiare eta Upo eta Mandoia bertoko tontorrak. Upategiaren izena, berez galanta, dator kuriositate batetik, jabegoaren kuadrilla, Galdakoko kuadrillari, galantak esaten zioten bertoko ostalari batek. Eta orduan, gustatu zitzaien izena, eta horraitik izena bai upategirena, zein txakolinena, berez galanta da. Txakolin galantat. Gaur egun, bi txakolin mota koizten ditugu, biak bereziak, Bizkaiko jatorri dituran barnean daudenak, berez galanta, izango litzatekena txakoli ondua, 30 hilabete gutxi gora bera bere liekin ematen duena, eta gero etxeko gaztea, jebi deritzoguna, honek 18 hilabete ematen dituena liekin. Ikusten duzuenez, 2024ko usta batzea daukagu, eta egia esan da, nahiko urte gogorra izan da, bai oso euritzua eta hotza izan da. Pixkat gehiago itxagon egin behar izan dugu, batu alizateko eta momentu egokiena topatzeko bai azukre eta ziotasun egoeraren ekin. Ustean normalean batzen dugu 4 eta 7 egun bitartean, aurtengo ustarekin, 2024koarekin, gutxera bera 30.000 bat botella ekoiziko ditugu, eta urrengo urteetan ekoizpena handitzen denean, hortik gorakoak izango dira. Ikusi ditugu gure mahastiak eta gure mahats mordak, orduan orain goazen upategi barrura txakolina dastatzera. Bueno, upategi barruan gaude eta hemen orain erakutsiko dizkizuena dira ekoizten ditugun txakolin biak. Kasu honetan, galanta bi txakolina, 18 hilabete izango dituena gitxienez kriantzakein, eta berez galanta txakolina, kasu honetan gutxienez 28-32 hilabetetan egongo dena kriantza. Eta galanta txakolinen ezaugarrietako bat da burbuia naturala daukala, erateko erresa da. Gure txakolin gazteak, kasu honetan izango du liekin kontaktuan eta usain eta gorputz gutxiago, eta gero bere anai nagusia edo berez galanta txakolinak, adibidez, oneri bai igarriko diogu bai lia eta gorputz gehiago. Baina bietan mantenduko duguna da burbuin naturala.
Txakolin hauek oso gastronomikoa dira, bai maian edateko zein barrarako, eta arrain zein okelekin ondo maniatzeko. Baita ere esatea, berez galanta upategian, badagola aukera bisitak egiteko, katak, eta baita ere taldentzako esperientzia desberdinak eskaintzen ditugela. Beñat, mila esker, eta ze gauza txuguna daga zuen, hoi da hoi bodega eharra. Bueno, eta hemen nengo gara zaiz, zatik anurrengo reportaiare irekin gitzaztik, osea, que guantxe arte lagun. Bueno, gurean jarraitu behar deu, hemen txe, batzu joiekin, xerratu ingo izkiazu, bale? Bai, hoi da, xerretan, eta gero hartuko deu erdi, jabotatzeko nea tipulakin, eta beste erdia jarriko deu konfitatzen piperrakin, bale? Bai. Piperrentzako ateako txen hemen untzila, mito hondi jateako eto lasa egiten juteko hor, bale? Eta patatak egosten jarri behar ditut, a ber, ba, txikila da, hoi? Ulan? Eta bagoaz, oso ondo, ezin jobe, Vale. Eskerrak esan desu netxekin gara zukaldian, eskerrak. Seguro que esto no erres eta prestatitu zula. Es, niramak, nik ez. Niramak, bai, eh? Bai. Abez eskatze jozu amai, jute zean ian, ez egun berezin bat ian. Bai, pintzen da buena, a ver. Pintzen duna. Eta zu gonbidatu alin bazka zuetxian, amai ez diosu, zango kozinatzea guteko, bai? Por supuesto, esate otzatela, amai ingosta zuzo zer da beti josta. Ose, ama, una. Kozineri izen daku, eh? Ah, vale. Ake basoko kozineri izen daku, así que... Ona. Bueno, Alaitz, kontatu, jarraitu kontatzen. Bueno, zuzendari World Touren ibilizea guantxe, ezta? Itzulian. Eta, ze, nola da hor itzulian izatea, ez da? Kadete batuko zuzendari izatea, bestia, nola? Ze aldaketa topatuko ditugu hor? Jo, ba, munduko onena datozela. Onenak. Kanada, Suiza, Belgika, Holanda... Eta zure lanako zuzendari bezala... Txitxarek eta desberdin ibiltzen dira, o zu ya lasa izaude plaza hortan? Nina, ya plaza, nesate oso moduen, tranquil, ya karreri urteten danien, ya tranquil. Ona. Bueno, eta nola hartu zen un zuzendali plaza hori, nola izan zen lehen da biziko... Bueno, mutilen itxulian eta Donostiko klasikan, beti egotenaz, ba, ofizinan lanien, ez, laguntzen. Eta, ba, Julian etorriatan eta proposau dioztan, ba, zuzendari jeixeteko, da, bueno, zaneo. Bueno, ba, bale, ba, lehengotan, ba, holan, bilurra pur bat, ero, ze, jo, esto zuin inoz, eta esateo zu, ostra, nundi kasi, ez dakizu? Nundi kasi. Baina, bueno, lehengo etapa. Lehengo esan zan, geho, ja, aurrea, ez da? Iru urte, ja. Eta, adibidez, nik pentsatzen dut zu esan desun bezala, ez da? Igual, kadeten dian nian, zuzendari zaude, baina pixka zuzentzeko, baina, ja, profesionetan zaude zuzendari, baina gauzak berelekun jartzeko, ez da? Ja, zerillu, izango histori, ja. Ez, a ber, kadetietan ez dau zuzendaririk. Kadetietan, eta juvenilietan, eta helietietan, normalien, txeko karreretan, hemen Euskal Herriko karreretan, ez dau zuzendaririk. Epaile bakarri gauz. Eta, bai, World Tourra, Vuelta a España, ba, horrek karrerak, ja, puntuazio badekuenak, horreia bedekue... Baina, klasifikazioan eta balio dutenak urteko puntuazio egiteko, hor jau dira zuzendari. Eta nola da emakumeak zuzendari bezala? Zer, nien pentsatzen dut, zuzartu zinanien hor zuzendari bezala, ez ziala emakumeazko izango, ez da? Zuzendari moduen ez. Zuzendari moduen ez, ez da? Ez, turrien dau ala Filipen Andrie, da ala zuzendarize, baina ez dote zautzen holan... Belgikan, Holandan, eta dauz geixa. Ze, bueno, han txirrendularitza dekue, ba, beste modu bat, ez, ez? Aurreratu hau, eta hemen, ba, bueno, ba, ondinoko lan asko inbida. Eta jendiak ondo hartu dizu, o no ez bait jarri inbiar esan desu norbait bere lekuan, edo... Ongi. Tranquil danakin. Tranquil danakin. Bai. Ondo. Bueno, a ber... Bale, hau, berok, jarkatela guztet, zeatik animetetu baratzu, jai, kolpe txiki bat eman. Bale, guan dikan lasai. Oso ondo goazta. Eta adibidez, emakume paie gehiago badaude? Bai. Bai, por ejemplo, Bizkaian dau beste bat, Araban dauz bi, Gipuzkoan beste bi, eta gero ba Espainia aldien, ba beste, bai, badauz. Estatu maian eba daude? Bai, eta estatu maian gehiago, karo, bai. Eta adibidez, normalen ibiltze zate, emakumen karrerak zuzentzen eta paie bezala egiten. Gizonezkotan ere bai ibiltzen zatea? Bai, arazo barik. Arazo gabe. Bai. Eta zeintzuk ditu etrekin baina gehiago. Beti gizonezko, no? Bueno! Ez dakiz errezan. Batxutan, emakumiepe, ostra, bai. Baina, bueno, bai.
Es que dauz karrera gehiago mutilena. Claro. Da, claro, horregatik, ba, bueno, azkenien... Baina, bueno. Baina, dago mutilenen... Zako izateko, lan, ba, gehiago dialako, alegia, ez da? Bai, bai. Gehiago daudelako. Gehiago dauz, bai, bai. Eta, dana batea etorri zen, adibidez epaile eta zuzendari batea hasi zinen, o noiz hasi zinen epaile lanak egiten? A ber, nik ikasketak amaitu nebazan, eta ez neukan lanik. Bai. Eta biziketan ibiltzen nintzen, eta joan nintzen, ba, Javi Elorriagan dendara, ez dakiz errerozten, eta Javi kezagoztan, jo, ala izauz, epaiek, epaien bile. Eta esan bitzat, bueno, sola gaiztua izan bitzat, ba hori, ba nahi dozu lez, bueno, esplikatako zelan doien, ez? Da, bueno, sola gaiztua ditu hostan, eta ba hogeita sortzi urte. Hogeita sortzi urte, eta horra dibidez, inberdia, ez daki, kursioen bat, edo pasabiar da, o karneten bat biar da horiteko, edo nola dihoa historia? Bai, iten dozu sartzen za, egoten za urte bat aspirante moduen, bai. Gero, iten dozu azterka eta bat izeteko regional, bueno, hemen Euskadin egiteko bai. Karrerak, gero, iru urte egon bizara holan, gero, iten dozu esamen nazional, ja, ba, World Tourreko karrerak eta egiteko, eta gero, nazional espezial. Ja, turre, giro, eta beste... Eta ja, beste gama bateko. Beste gama batekoek, bai. Orduan da, pixkat... Bai, irugutero... Gidari baiminak ateatzia, bezala. Bai, hartu bai. Dezut, eta ja... Bai. Nibel gorenean jo izteko. Bai, bai. Eta esan dizuten bezala, baino errexago izaten da profesionalekin baino afizionetokin daula ibiltzia. Zer desberintasun topatzeitu zu hor? Ba... Ez que ez dakizer. Ez que afizionauek eta igual... Joeten die más a la trampilla, ero. Bai, eh? Eta profesionalak die beste bere lana da. Profesionalak, azken. Profesionalak, hori da. Bai, hori da. Ja. Baina, bueno, baina nahiko ondo, eh? A ver. Kontatu trampilla bat hemen, hola, hola. Ez ditu nuak gukemendik ikusten, da, txian ez dianak ikusten, ze gauza ikusi izan dituzuzu. Jo, ba, por ejemplo, recorrido alternativo, ¿es? Atajo. Atajo. Ori da. Zin benetan, ¿eh? Bai, bai, bai. Eta rapazitu solako de atajo egiten da, ¿eh? Bai, bai. Oin, a ver, hori izeten da aficionauetan, eta, ¿eh? Profesionaletan normalien, ¿es? Baten bateko la junta, etxea, sortzigarren gelditu nahi, eta atajo hain da, ¿eh? Baina, azken nien, claro, guk listau bat erueten du, eta korredora izte mu atzetik, ni pasete mot korredora, izte mot atzera, nik apunta huiten dut. Ja. Eta kero, ta metara juet... Eta kero, aurren ateatzen bada. Ez ate oso, ezin da. Ostrakin baina bakertatu, ba, bai, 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 bai. Ai, ama. Bueno, eta kero, epaileke bai hil libertzate, ez dakit, nioakit pentsatzen dut gira kirol guztitan ibiltzea da, baina hor beti dopina jutea beti txirrindularien atzetik, ez da, emateu bai. Txirrindulari bakarri topatzen diala. Bai. Eta hori epaile gehon behar dure bai gainean? Ez, hori da etorten die itakuek. Vale. Dau asoziazio bat ero Madrilen ero itxeten da, eta eurek etorten die, da eurek iten da bez kontrolak. Vale, eta behar kontrola, da hori ez da zuen esku. Gure esku ez da. Vale, sorionez, ez da? Sorionez, utxe zau zu. Baina cabeza de turko die. Cabeza de turko, bai. Bai, egia zan ez da, bai. Alde guztietan beti txirrindulari, eta txirrindulari, eta bai. Txirrindulari, ez da? Bai. Baina uste hori asko aldatu da lehen dugu gaineare bai, ez da? Edo jarritzen da, ja... Ez dakiz errezan. Nik zelan estu azitzen kontrolik ez diotzut esan ze urteten dan. Ulertze oso. Baina eliminatuak eta goten dira, azken denboraldi hauetan, edo... Ez, normalien guk jakiten du lez. Ondo, eta hori ere bai, afizionatutan... Bai. Bai. Bai, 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 bai. Afizionauetan etorten da, ademaz dau kontrol bat dala Eusko Jaurlaritzako, eh? Bai. Eta batzutan neurek etorten dira. Baina de sorpresa, eh? Agertzen die karreran, eta... Eta... Guk ez... Zuek ez, ez dizta osuen esku orduan. Ez, totalmente hori euren gomzie da. Ados. Bueno, eta gero, adibidez, beste ez dakit. Trikini mailan bat, o gauzak gertatzen dian agortik handa. Jo, ba, ez dakit. Ez que ez dakit zerrezan. Ez dakit, ba, adibidez, ez dakit. Barruan, adibidez, pelotoian barruan. Zuk esan dezu jendia atzea jutenean kotxei eusten diola. Bai. Baina zu pelotoian zuazenean zu taldekidea ire aldio, zu heldu, ez da? Taldekidea bultza. Taldekidea bada, bai. Aldio bultza? Bultzero, bueno, bai. A ber, taldekidea bada, bai, eta bizikleti aldatu, be, bai. Baina taldeku izen bida. Taldeku, beste vale. Taldeko batek ezin dotzu lagundu, ez bizikleti aldatu, ez ezebez. Ados. Eta zuri, ze gustatzen zaizu gehiago, zerrekin goxatzen dezu gehiago? Zuzendari jan egiten hor pixka,
No, zuzendaria beti zuzendaria da, edo epaile lanetan, osea, makila hartuta jende, ja, atzeti, txirikatzen. Azkenien die gauza bi totalmente desberdin. Eta, jo, niri guztetia eta inbeste txirrendularitzak, ez dakizu lo vivo. Ja. Eta, gozatzen dezu era batea o bestea. Hori da, batzutan epaile moduen kriston kabreo ekartzeu zuzue bai, kalentoien momentuen, eta gero... Ja, danak eliminatuko zenitun batzutan, Batzutan esatzen, baina... Hor, arbitroak egiten bezala, bai, futbola eta ikusten deuna, porque jendeak ginen futbola ikusten, zori txarrez, zori honetak izan. Baina, bai, askotan esatzen zu, ze pazientzia epaile horrek, ze pazientzia. Bai. Esatzen zu, gero esatzen, bai, esatea inbeste, danai ateako nion egin, txatar gorria, bakarrengan gehatuko nintzen batzutan, ez da? Bai, lo que pasa que, bueno, beste, desberdin, eda. Jendia ez da kejatzen da futbolen da bezala, eta hola kritikak eta holako kezen dituzuk. Eta holako futbolien, nijo nintzen futbol partido bat ikusten ona realera, realeko futbol partido bat, ze Illarramendik gonbidatu ioztan, eta, bueno, ni ez noie geixau. Zelako errespetu faltak. Bai, motel. Jendia emate, ozea, area, ozea, palabrotak esatea, eta? Niretzako, nik, holako errespetu falta bataz, adios karrera, suspendidu eta zakabo. Ba, hori inberko zuen, behin baino gehiotan. Noizu noiz gertatzea, ja, hola, pasatzen dianien arrasarek eginda, ez dakik zer eginda, ja. Baina askotan gehiago inberko zuen, ez da? Errespetu pixkat, ez da? Errespetu, errespetu. Lehenkoko gauzi errespetu. Gudi gabe, gudi gabe. Bueno, hemen, bago atxerrik itxaraga, ez da? Batzu joie botako ditugu bertara, eta batzu ja goxatu eztian, ja, botako dugu jaskua ere bai, eta hemen epatatak egosten nahi dia, nire usten negaiko diala biuntzen, baina biunak egon bihar du, eh? Zeratik angegin goitugu zanpatu eta prejitu puntu bat emango jau. Honei, hau hemen goxatzen nahi da, holaxe, konfitatu inbihar ditugu, eh? Zu basuan, eta lasai. Ze ondo joan dena, ze ondo. Bale, batzu jare, listoak hau, ez da? Bai. Oso ondo hau botako dut, ezin hobe, eta gainuntzeko batzu guzti jare, bai joaia, tipula gainea. Bale, bale, bai. Eta bale, ezin hobe, ezin hobe. Nara, zuain, ura pasa, hola, eskutatikan, eta txukun jarri. Eta bitartian jungo geha, erreportai bat ikustea. Piperra martxan, patata gixatzen, bueno, eta berriro jungo geha, galanta txakolindegira. Eta behaiek esango igoen, noiz dan momentu zehatza, usta jasotzeko. Guazen, ikusi eta ikaste. Matxa batzeko, puntu otimoa jakiteko, orain txikusiko du. Beha, lehenengo, itzeingo dizuet pixka bat, ze barietetekin lan egiten dugun. Hemen ikusten duzuenez, enparratu baten gaude, eta bai, ondarrabi zuri barietita daukagu, baina baita ere, ondarrabi beltza. Puntu otimoa izaten da, heldutasuna. Barietate beltzetan ikusten dugunez, errez ikusten da, kolorea aldatzen dute. Beste kasuetan, zurietan, kolorea gardentasun piztono bat hartzen du. Berdetasuna galdu eta horitzera joaten dira. Heldutasun puntu optimora heltzeko, heldutasuna neurtzen da hartzen duen azukre kopuruan. Beraz, eguraldi eguzkitzu eta beroarekin, azukreak asko sarinago biltzen ditu, eguraldi ilun eta hotz edo euritzu batekin alderatuz. Baita ere, eguraldi euritzua izango bagenu, arriskoa izango genuke usta berare galtzeko. Eta kalitatea jaitsiko litzateke. Berez galanta upateiko maztietan, teknika jasangarrienak erabiltzen ditugu, eta bai apustu handi bat izan da herbizidarik ez erabiltzea, eta gero ahalik eta kimiko gutxien erabiltzea maztia zaintzeko. Gune bilatzen duguna da ahalik eta matz garbienak batzea. Orain hartuko ditugu matz batzuk, bai, sorbaldetatik, gerizpeko aldetik, zeinbeko aldetik, eta gutxo gara bera horrela lagin bat sortuko dugu, eta reflatometoarekin neurtuko duguna da azukre matzauek duten azukre kopurua. Orduan, reflatometek esango digu, zenbateko alkohola izan dezakeen matzauetatik lortuko genduen txakolinak. Orain, ba, puntu ultimoa gutxi gorabehera horrela jakiten dugu. Hurbiltzen garenean bai egiten duguna, lagin sorta handi bat sortu eta laborategira bidaltzen ditugu. Behin matzak bildu eta upategira sartzen ditugunean, prentsatu eta mostoa lortzen dugu
Eta most hori fermentatzen jartzen da, eta horren prozedura izango litzateke, azukrea alkoholean bihurtu, eta txakolina izango genuke. Kuriositate bezala, gure ingenieritza agronomoak egiten duguna da, matxak ekoitzi. Gure helburua da, matxek eta leketa honenak, upategean jartzea. Eta horri izaten da, enologaren lana azten denean. Izaten dela, mostu horrek ardauan bihurtzen. Bueno, ba, hau izan da guztia. Espero dugu berez galanta upategiko talde guztien partez, gustatu izana, eta usantzolon gaituzue, nahi duzuen arte. Agur! Oidek, baina, ze hona eta zenbat ikasi deun, eta zen lekutxuguna agazuen. Eta gero baina, guenik eta txeako ligeno dator. Animo, eutziko jai, da atea ardo gozuak hemen kosinatu eta goxatzeko. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraitu berdeu. Beitu piperrak hemen, ze itxura hartzen nahi dian, eh? Beitu, izan detena azukria eta gatza, jende izatu pekatu dola azukra, baina nire botatzen jatuk ez gehiagi. Gatza izango balit bezala. Pixka bota azukria. Nire amape bai. Bai, bai ez da. Nire hola ikasen duen etxian da pixka gatza eta pixka eta azukre. Bilak bota, guain, buelta pixka temango jo. Eta ikusiko zu, azkenengo ikutua emateko, ingoetena da, buah, zintxura da gaina. Bai, benetan. Hau egokitarteko baten sartuta, minga. Ai, ama. Hemen ningo jotena da, behitu. Esan izuel gero guztatzen zaitela nahi pilpiltxo hori ateatzia. Guanitean dana hemen ur guztik evaporatu egiten dira. Baita la piperranak eta baita poten barruan geneukana botatzen duna. Eta hemen, ite jotena da, urtan txortxo bat bota. Betu, eh? Txorrito txiki bat. Eta hori, huelta eta huelta eta huelta, guain. Guan digan, gutxiki bota jot. Vale, ikusi zuze kolore hartzen jutean. Beste pixka botako jot. Eta, ite jotena da, beste bi huelta eman. Vale. Eta bitu nola azten dan ja, olioa hor gehatu dana ligatzen, horitzen. Guain, hemen utziko deu, beste ur pixkat gehiokin zukaldatzen, eta bukaeran plateraretu aurretikan beste meneito bat emango jo. Bale, horrelaxe, listo. Eta ingo deuna da, zua hemen, jetxi, eta piperra begitea illa, inda dazkau. Bale, hemen horreman, hola, eta listo. Hemen, betu tipulare bai, nola goxatu zaigun, eh? Ze itxura hartzen nahi dan, bale. Eta patatak, esan deuna, zanpatu inbiar ditugu, egosita dazkau eta hemen txedazkau. Artuko dugu papela, papelik ez bakazu ere alde zuen jarri flin plastikua. Beitu, hau hola jarriko dugu, beitu bingo ditugu eta gero beste bi. Horrela xe jarri, nahi zinagazu beitu, eh? Horrela zanpatu, eta horrela xe utziko dituzu, laurak. Beitu, beitu nola gartzen. Eta gero hori sartetik pasatzen dugu berriz. Vale? Venga, hoy listo, zure kontu. Eta hemen, inbiar deuna da, beitu ja. Hoi askua bota bertara. Gien gotena da, limoia bota ondo-ondo raiatuta. Eta txakolina botako jo zeituan. Bueno, eta zuk, txerrendularitzan historia odolia nola sartu zaizu? Zuk txerrendulari izan dakoa zea ere bai? Ez? Ez, baina nire txien beti egonda. Bai, eh? Nire txien fugola... Batez? Batez. Bizikleta tope. Bizikleta tope. Vale, vale, vale. Eta, bai, bai, gutxikin jainan bizikleta, esatezan, guan txerrindu, esatea, ez da? Zuen nola esatezan. Bizikletie. Gure bizikleta, bizikleta. Bai, bai, bai. Eta, ahi duz, zenek, anaia, aita, aitona, ama. Aitite bizikleta nibiltzen zan, laro eta bi urtera arte bizikleta nibiltzen zan. Bai, eh? Bai, asike, bai, bai. Nere amunare bizikleta nibiltzen zan beti, gaina kadera gaizkizekan, bea, koja zan. Eta, aitonak esautu zion, bizikleta gainean, etzekin koja zala. Bai, eta beha beti biziletan, era monari de bai esautu nun, biziletan dago makullu egin beti. Hale, zanta, baino ez tan profesionala, ez tan profesionala. Bueno, eta zuri ordun hori pasaizue. Bai, beti, nire txien beti egonda, beti. Asi que... Eta bueno, ez, nire gixona direktora, ekipoko direktora da, Eibarko ekipoko direktora, eta, ba, bueno, da zeme bize, ba, biziletan da bizue, bai. Osa, zemeak de bai, txerrendularia, zema turte azka, eh? Amasei eta amabi. Vale, vale, oza, topera ibiltzen zatea hori, ez da? Topera. Ezin gelditu. Beitu hau, eh? Hau, honek hain besti, hain itxura hona daka, ja hemen txutxiko deula. Kusiko zu, eta gehu urtanto gotako jo pixka ligatzeko. Honek, usai harra bota hau, txakolinan alkolak evaporatu zaizkigu, uantxe hau bota, eta ja gixatzen utziko deu pixkat. Garra itxura honek, eh? Bai, bai. Venga, eharki dugu hau. Vale, bat. Bueno, eta hor duen,
Etxen, txirrindularitza, beti aurrea atzea, eta aita o gizona obre bai izan zian lehiaketetan debiltzen zian, edo? Gizona. Gizona, bai. Gizona, bai. Gizona, bai. Eta guen izan dezu dala, zuzendari. Zuzendari, bai, oin dabil zuzendari, eta, ba, bueno, Eibarko ekipuen dabil, eta... Ezin jo, eh? Bai, nire txien hori, ez to balorik. Eta orduan esatea aldi oso zuzen mi, itrapa nola alda, ninda nola eta. Ez. Eure badakixi, eure badakixi. Eure badakixi. Nik ez dut esan bie. Hoi nahi gabe ikastea, eh? Hori. Meka atxiz lan, ma. Bueno. Eta zukeo, lanea jute ze horre paile bezala eta zuzendari bezala, baina zuri ze guztai zaizu gehiago ikustia? Klasika bat onostikoa, o giro bat, o itzulia, o ze guztai zaizu gehiago? Turra... Niri giroa guztetea. Giroa? Turre eta datorren urtien ez dakit, baina datorren urtetik aurrera, girora dekot hemen, girora kumbinaz, ez nazuen inoz, eta Paris-Roubaix. Bai, eh? Paris-Roubaix izen bida... Kristona izan behar du, eta... Eta hori beti nahu esaten, eh? Gizonai da beti nahu esaten. Datorren urtien Paris-Roubaix junbiu. Baina ez da etorten momentu, eh? Bueno, torrekoa. Urrengo urtien, bai o bai. Bai oro bai, benetan. Bai. Egia esan txirrindularitza ez dezaiten, aitak asko. Beti bai, gustatu bai, zailo, bai, asko. Etorten da. Bai, egun izan da, autotan da dana. Bai. Baina, geho, nean nahi egen morroa jarraitzeu, nik esain beste gutxurferu batea geha. Ez dakit, hola izan da, eta hola tokatu zaigu. Baina, turra ez dakit, beti izan da zerbait, ez dakit, zerbait berezia ere, bai, ez da? Bai. Ez genian, ez dakit, igual, uda, harrapatzea izulako, eta ea, beti hor ziztako garaiak, eta zenik ez du ikusi turra Euskal Herrian? Danak. Danok ikusi izan dugu, ez da? Bai. Eta, bueno, turrek azkenien, ba, bueno, da famie deko, ero, ba, bueno, ba, karrera bati, betiko karreri. Eta ba, horrek azkenien ba, años de experiencia, ez? Bai, eta gero ere honenak horrea juten dira, eta danak entrenatzen dira area juteko. Bai. Betu patata hauze berezita goxuak gelditzen dian, eh? Egozi, eta huelta, eta huelta. Prejitu, erraz, zatik anbarrutik xamurra dao. Bakarrekin berdiruna da, pixka gorritu, eta listo. Bale, hoi de listo, aloke listo. Hauen bihar deuna da, itxi. Bestela, gehiegi evaporatuko zaigu eta lehortuko zaigu. Eta ikusiko zue, guain, behitu nola gelditu da nahu, eh? Beste tanto bat dutako jot. Behitu, eh? Ur tanto bat, txorrota txiki bat. Eta hau guain, hola emote izu, meneitu esateana, pilpil egiteko garainan. Eta behitu, eh? Meneitu. Eta piperra hau, guantxe. Eo zertako behitu, eh? Behitu ze kolore, eta ze gauza eharra. Ordun, ingo deuna da. Guantxe, patatak ondo errebi aldetatikan, itxoin, oilaskua ondo gixatzia, eta ondo gixatuta da honian, ingo deuna da, plateraratu. Baino, nola gaur egun zeituan etorrikoan da honek, 30 minutu bihar ditun, ba esan dakoa, guantxe gatoz gueltan. Bitu ze patata errein deun. Nia! Bueno, hemen txegaude ya, platera eratzen. Bueno, Alaitz, ze karri zu horre bai, karritu zula txilibitua ikusiet, bai, hori garrantzitsua, ez da? Bai, por supuesto. Ze gehiago? Ba, krono bi. Bi? Bi, normalien bi. Bat falloetan bau besti erabiltzeko? Hori da. Ezin du lako fallo horrein. Exactamente. Vale. Eta gero, ba, bueno, grabadora bat. Ze, bueno, motorrien joete maza, eta kotxien be bai, eh? Bai. Igual hartu bio bozu grupo bat, ba, ez dakit, jo, eta mar korredore. Bai. Ba, karo, azkenien, papelien ezin dozu hartu, ze bat doi aurrera oa delanta bitotza bestie, eta azkenien beti faltete jatzu ziklistaren bat. Ja. Eta grabadoriaz, ba, tatatata, arkiteozu, da gero... Da hor jatana ega puntauta gelditzen bai. Dira. Bai. Ondo. Gio, bandera txuare bai. Bai. Bai o bai, eta... Kuadernue, erueten duen kuadernue, eta zebez geixa. Eta aurrea. Bueno, hemen bintzako bezala jarriko de. Bueno, bintzako, bueno, bat goziak inetorriko basan, bai. Hemen jarriko de borrela xen, patatak, vale. Eta guain, beste alden piperra jarriko jo. Azkeneko meneitu emango jo, ikusi zuet. Hone pixkat alde batea eta bestia jutea lagarraza, baina honi azkeneko meneitu emango jo. Txik, gaina pixkat epeltzea nian. Piskat oztutzea bakailuak imezela, eta hobeto harrapatzeu ja. Goitu, ze piperrak inditugu gaur. Aia, marmela da emateu, eh? Bai. Gauza, erra. Bueno, urrenguan animatuko, zera zukaldatzen, ez da? Ola, piper batzu patata egosita plastatuak iten, no ze? Bueno, hori, oiazko egiten ez, eh? Ama, ingo jo, zu olako errezeta, ez da? Ba, ez, berakin kosta. Bueno, ba, Alaitz, jarraitu goxatzen, gustatzen zaizuen hortan.
Eta, beste gabe, zorrotza izan, bai, bai. Izan bihar danakin, bale? Hori. Bueno, hemen txe, perezil pixka garriko jau horrela. Eta badakaur gaurko jaskua, txakol jakin, patata egosita prejituak eta piperrak mermela da bezala. Mi esker etortzeratik eta hurren arte lagunak. Agur.